egin bizi askoa, hau xebe. Bueno, ba, honekin barriro be Gipuzkoara gatoz, ondorengo bi protagonistak, Beasain, eta ondorengo bi mutil duguzelako, Aitor Letamendia eta Arkaitz Lasain zuzen be, Aitorrek Martin Aginagalderekin ikasi ban soinu jotzen, eta Arkaitz Barriz Imanol Urkizurekin hasi zen, pandero astintzen. Ikasten hasi eta urte gutxira hasi ziren biak alkarrekin, txapelketetan parte hartzen, EITB-ko txapelketetan, Zeanurikoan, pieza barrien txapelketan eta abar. Eta ez parte hartu bakarrik, hainbat sari irabazibe egin zituelako. Horrez gain, hemen bertako Oñatiko musika eskolan aritu ziren biak irakasle lanetan. Urte askoan, Trikitixa eta Panderoa alde batera lagata egon diran arren, hemen ditugu barriro be, Oñatin bueltan biak alkarrekin. Aurrera bada, Aitor Lentamendia eta Arkaitz Lasa. Gara aguta beste bat arte.